Egun bat ez atera ginen Ipintzako patioan ez, baina boluko frontoian bai, hemen dare puzgarrixak eta zela ez, gu bertara etorriga ikustera zelako girua dagon. Ze moduz dare puzgarrixak? Ondo. Nun ibiliza? Danetan. Danetan kenduta Mickey Mouse. Ze gaitxik ez Mickey Mouseen ba? Da 3 urtera arte. Bueno, baina orduan beste danetan baita, zein da geixen guztau jatzuna? Boliana. Da nola doia jokua? Ondo. Zein bia da? Bata bestiai pasauan. Bata bestiai pasau. Eta helburua ze da, alkarri botatzia lurrera? Ez, helburua da basika eta lurrera jausten dena kanpora eta beste basartzen da. Bai, jo, ba, etorriko zen erekin aber jaizgan jausten. Bale. Venga, guazen, torri, kendu zapatak eta igo ingoa, bale? Guazen. Hemen dauko beste kuaderria bat eta, a ber, neskak, topau dut hemen aitz bebai gurekin igoko dala, torri aitz. Bakizuen nola doian jokua? Bai. Zein bia da? Borakin zaiatu bigabe bestiak jotzen eta jausten basaba botatzen bestiak. Ta, igo zatelen? Bai. Ta zenbat iraundo zuen? Bastante. Ostras, onak zate orduan. Bueno. Ba, dano batera igoko ga, bale? Torri aitz, zue bai. Oin, liburra hau eskero, ba, igo ingo. A ber, zein uste dozue izango dela urrengoa lurrera jausten? Nik uste dut dana gauziko diela, baina segiduan. Bai. Eta gero, nun ibili biazate? Baina danetan altzate ibili? Bale. Eta zema denbora zuiazte hemen ja, hau dana hain ondo ezagutzeko? Gutxi? Bueno, bera etorri da lehen baina gero ni etorri naiz berandu dut. Gutxi egoteko hemen, nik uste dut oso ondo ezagutzen duzuela hau dana, Beraz, guazen itxo egitera, aber noiz liberratzen dan, eta igo ingoa. Venga, guazen gora. A ber, torri aitz. Zaila da, Ai, ama, nik ez dakit, hemen oso trebia izango naizen edo ez. Ai, ama, mikroakin gainera, bueno. Oso zaila da hau, Nien naiz trebian darako. Venga, aitz, animo! Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu. Gure gara eta gaitatu. Nila kantzau naiz hemen, Hemen kirol gaixotik biara. Bueno, nik ja ezin dut geixo, hemen lagako ditut, Omiak oso ona dira. Zaiatu ingo naiz irtetzen, baina kosta eta, a ber, hemen di jaitxubia dala uste dut. Bueno, hau niretako zaila gisa da, hemen dauzkat beste ume batzuk zain. A ber, ze da puzgarri hau, zein bia da hemen? Bestari bota lurrera. Beti bestiai bota, jo, hemen bebai, bestiai bota, eta ibilizat lehen hau. Bai. Guztak batzu. Bai. Zein gehixen? Bakarrak hemen ibelenez, eta hor, Eta ez dituzu nahi bestia pro hau? gero. Bale, gu behitxo iningo eta gero bestietan ibiliko ga. Ezkerrik asko. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begian jarri zegun sentiari kanta. Belak zabalduta eta auzolanari tirakabiatzean daramago mundu berri bat eman. Hemen lagatzen ditugu umiak puzgarritxetan, gu ez gauzo trebiak, baina erak seguro gu baino gehiago diela, beraz ondo pasa deixela eta gu guazen galera, ia ze dagon. Batu ditugu indarrak lotu.